ereduetan. Hiritar bat bakoitzak bere kolektibo edo antolakunde bakoitzak, hiri, erri edo lurralde bakoitzak nola azkartuko ditzake alternatiba horiek egun eta hemen. Alternatiba horiek eredu aldaketaren logikan daude eta erantzun beharreko galderak demokratiko eta sozialak dira, aterabide teknikoak baino gehiago. Eskema horrokor berean kokatu behar dira. Sobrietatea, energian behar gutiago duten ereduak ukaitia eta berriztagarritasuna eta berrerabilgarritasuna. Adibide debat baizik ez emaiteko, gakoa ez da gaur egungo kotxe edo kamioi guziak ordezkatzea kotxe edo kamioi elektrikoekin, baizik eta gure ekoizpen eta bizimoldeak birtokiratzea, garraioi kolektiboak garatzea eta garraioi molde gusoa garatzea, bizikleta, errepidekoa ez den merkantzia garraioa eta bar. Otokidetzea eta utzi dabiltzan kamioiak gutitzea eta azkenik bideko garraioan gelditzen dena entzat, bai, hortan erregai aldetik askoz nortuagoak diren ibilgailuak edo jatorri berriztagarri duten elektrizitatearekin dabiltzanak segurtatzea. Logika hori, sobrietate, efizientzia eta azkenean berriztagarria. Alternatiba horien lanpostu hainitz sortzen dute. Bizitegian isolatze teknikoa, laborantza industriala, laborantza errikoera, bir moldatzea, banaketa eta bir zikilatzea, zirkuito laborak eta bir tokiratzea, energia berriztagarri ituriak. Eta harreman soziala eta bai, eta harreman soziala ere bai. Gure ingurumen eta osasunerako obiak direnak. Azkenik, abertzale eta progresista gisa, gizartearen antolaketaren gure ikuspegitik urbilako daude. Ez hain zentralizatua eta uniformizatua lurralde autonoma muagoekin maila guzietan eta elkartasunezko partekatze, nortasun kolektibo eta kultur errikoi parte hartzaile eta ez merkatari logiketan pentsatuak. Gaurko erronka, alternatiba horiek eskalaz ahlatzea izanen da. Oraindik gutiengo batenak baizik ez dierako eta haien arteko loturak sortzea dituzten efektuak biderkatzeko. Baita mugimendu erritarrekin, sindikatuekin eta errekin eta tokiko instituzionekin dituzten loturak ere. Aipatzen dena da errealitatean erragin gehiago ukaitia eta sistema egiteko gaitasuna errakustia. Klima desorrekatzen duen sistema produktibista eta kapitalista honi alternatiba horrokor baten aukera sinezgarria eta ikusgarria izan dadin. Bigarren ardatz estrategikoa ez kolaboratzea eta desinbertitzea. Energia fosiletatik gibelerat egitearen mugimendu azkarki garatu da azken urteetan batez ere hiru ehun berrogeita hamar .org errakundeak eta Divest Invest errakundeak ek bultzaturik. Haien helburua eta da instituzio publikoak, hiriak, eskualdeak, pentsio funts buru jabeak, edo pribatuak, inbertitze edo pentsio funtsak, fundazioak, unibertsitateak, elizak eta bar, konbentitzea energia fosiletan, petrolioa, gaza eta atzak, kokatuak dituzten aktiboak utz ditzaten. 2014ko irailean energia fosiletatik gibelerat egitea erabaki zuten ehun eta laurogeita bat instituzioak orotora berrogeita hamar milioi euro aktiboa ordezkatzen zutenak. 2015ko abenduan, urte bat berantago, bide horretan engaiatuak ziren 500 instituzio eta 3.200 miliar euro aktibo ziren.
gisa bereko kampainak jalan daitezke norbanakoekin. Bere bankoak, adibidez energi fosiletan badu, energi fosiletan inbertitzen badu, bankoak ustela komitatuz. Ipar jaldean bizin edimendua.